helburua da urteak daramatza euskararen normalizazioa gauza dadin ekimen ezberdinak antolatzen, esparru askotan. Oraingo honetan eta den, ekimen berrizale batekin edo gatoz, zuten euskara eta moda lotuko dituen, euskatuko dituen ekimen batekin, modan da euskara du izena eta patxik lehen esan duen bezala, horiaren bitik zazpira gauzatuko edo euskatuko dugu. Hirukoitza da ekimen honen helburua, batetik euskararen erabilera sustatzea eta euskarariko estimua areagotzea aldeinean, gure herritarren artean, bestetik Andoaingo merkataritzaren jarduna sustatzea eta zabaltzea, eta hirugarrenik edo azkenik modari buruzko ezagutza aldein neurrian ere zabaltzea, nola baina ikuspegi ezberdinetatik landu, hala modan pertsonen asuntzerloan diharduten Andoaingo sortzaileen lana ezagutzea eman. Euskarari lotutako helburuari dagokionez, jakina da helburu orokorra euskararen erabilera gure eguneroko bizitzan edo zabaltzea edo areagotzea dela, eta horretarako lagungarria eta eragingarria izan daiteke euskara lotzea eta hiztunari bere eguneroko bizitzan gogokoak zaizkion balioekin. Guretzat merkataritza sailetikan oso modu positiboan baloratzen dugune ekimena da, eta lehen momentutik elkarlanean egotea, esan dezake oso esperientzia politi izan dela eta oparoa era berean. Guztiok ados gaude esaten dugunean merkataritza bizitza dela eta merkataritza sendo batek herri biziago bat egiten duela. Ez hori da merkataritza departamentutikan lanean jarduteko digune irizpide nagusiak eta garbi dugu ere euskara indartsu egin behar duela eremu horretan. Enkargatu da hitzaldien zatian organizazioan jendea biltzean eta oso pozilatu da batez ere iruditzen zaigulako oso jende ezberdina lortu dugula eta monai buruz ikuspuntu ezberdinak eman ditzaken jendea lortu dugulako. Hitzaldiak asteazken eta ostiraletan izango dira eta gero dena bilduko da, bakoitzean ingoan mailinguru batekin. Hemen edukiko ditugu alde batetik herriko sortzaileen lanak ikusteko aukera eta nagusi ikusteko aukera. Bertan izango ditugu marka edo egitasmoaren baitan Urtzi Alkain eta Laikutaren sorkuntzak, Bitxigu, Fani Alonso eta Pili Jimenez Mutxastelasena ere, eta bertan izango dugu baita ere lantegia edo deitu dioguna. Hor badaude astean zehar ere aurre ikusita lan eta horien azalpenak iratik. Bai, bertan pentsatu duguna izan da laborategi moda eta sorkuntzan laborategi bat sortzea. Beraz, alde batetik zati bat atontzen tailerra izango dugu neukeman duguna eta hori aste arte eta ostegunean izango da bizatira banatuta dugu. Norberak diseinatzeko aukera izango du zatia eta norberak bere txigara emateko, sormen lan bat moduan. Eta gero, bai, asteazken eta ostiralean, bai nahi duguna da, bertan izango dira Pili Jimenez eta Fani Alonso, beraien lanak eta eskulanak eginez, jendeak parte hartu dezan, aukera izan dezan, eta gertutik eskulan hauek ikusteko aukera onda fiskal sormen laborategia. Horren jarraian eta kulturarekin elkarlanean kale giroan egitasmoaren baitan FEMS edo kale antzerkia izango dugu, astero hasi eta Zunea plazaraino, eta arratsaldean bostetatik herriko komertzio ezberdinek euren karpa jartzeko aukera izango dute Juanita Alkain plazan edo euren komertzioa zabaltzeko aukera gaueko 12 arte, gau txuria deitzen zaion egitasmo horren baitan, eta kalean zehar, kalea girotzeko intentzioz ere, herriko musikari eta abeslari ezberdinak izango ditugu, esan bezala, ambientazio gisa. Eta gauean, ambientazio horrekin jarraituz, Andoaingo den Mikel Urtagarin, bikote gisa aritzen diren Esti Sistiagarekin, kontzertu bat eskainiko digute gaueko 10-etan. Eta kasu honetan tabernek lehiaketa antolatuko dute, Modeus txapelketa, Modeus pintxo
zintzoa honena zein den aukeratuko dugu lehiaketa bitartez. Lehiaketa horretan 2 boto edo 2 sari egongo dira, herritarren botoa edo botazio popularrez erabakiko dena, eta bestalde aditu gastronomikoek edo emango dena. Guzti honen aprobetxatu zen daukagula Salkineko presidentea, Los Angel Ortega, berak ere hitz batzuk esango duzu. Bueno, Salkinen aldetik, gure helburu printzipala Andoaingo merkataritza indartzea da, horrekin Andoaingo herriaren indarrare handituz joango delako. Kasu honetan, euskararen lotuta dagoenez, eta guk euskara egunero erabiltzen dugunez eta gukea bezala sentitzen dugulako, oso interesgarria iruditzen zaigu ekitaldi hau, eta bertan izango gea bai pintxo lehiaketan eta bai gaur txurian ere parte hartzen, eta izango da gure